Antxinako Dongaiko kuartzo fabrika gara. Hona hemen gure kuartzozko plakak ebakitzeko makina. Makinak forma desberdinak moztu ditzake behar den moduan. Egin dezakegun kuartzo garbirik luzeena 1,5 metro da. Kuartzoak 1250 urtetan funtziona dezake. Txinan kuartzo fabrika profesionala gara 20 urte baino gehiagoko esperientziarekin. Gure ingeniariek kuartzo desberdinak diseinatu ditzakete eskatutakoaren arabera. Ongi etorri zure kontsultari.